Bai, osongi, ordu guazen. Bai, irtengo gea.
Eskolangoarekin batean, jaiko garren baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ya Rabbil Alamin.
hildakoekiko harremana heriotzarekin ez dela eraman batzen, ez da guk nahi egiten zeleko, baina pentsatu behar dugu ez dela eraman batzen ere gure hildakoekiko harremana. Alde batetik, gure bihotzean gordetzen ditugu momentu ederra, momentu goxo, oroitzapen guzti horiek ikaragarri balio dutela. Eta gure hildakoen oroitzapen gure bihotzean dukagun bitartean ere, haiek gurekin dute norabakiek. Baina bakoitzak bere oroitzapen horiek gorditzen zuen bihotzean. Eta bestean ere pentsatu behar dugu, gure bizia ez dela materia muskal baizik eta bat edo bat espirituala horregatik heriotzaren ondoren ere badago da beste bizi hori eta gure hildakoak jatorrikoaren eskuetan goazera. Eta handik
Bera beren alde hilda, gu guztiok etiko inoiz daitezen. Gehiago orainik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zurezat bizi daitezen. Horregatik egin taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen da. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoa ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hortatik, hau nire gorputza da, zuentzat eman dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zure eta edan guztiok hortatik, hau nire odolaren karizma da, ditu gari eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuritu dena. Egiztu hau nire gari. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin izala. Izango jauna guztia zabaldurik egon zure eliza. Eraman marikazen zura, Francisco Zureta Santuarekin, Florentzio Bergotzainarekin eta egin dizor iekin batea. Eraberean, izango jauna, izango izarrenean, Joan dene bere eskubideak, Maria eta hilako guztiak ere. Aritatu zeure, aurpegi ere, argitan. Oh
Jainkoaren ama Maria Kristianoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, Sanbioekin, eta gizarte guztietan duen esate izan diren santuekin, haiekin batean horrez zaitzagun, Jesucristo zure semearen bitartez.
eskaini nahi dizkizuke aurreskutik dotoreena, kanturik xamurrena, musikarik ederrena, otoitzik sakonena. Zure argia oso indartsua da, eta bidean lagun izanen dugu aurrerantzean. Eskerrik asko, Maria. Eskerrik asko, Maria. Tu vida ha sido una maravillosa obra de arte. Has derrochado caudales de alegría, sensibilidad, humanidad, garbo, valentía y generosidad. Estamos profundamente agradecidos por el regalo de haberte tenido entre nosotros. Estas últimas semanas has escuchado repetidas veces cuánto te queremos, y ahora quisiéramos ofrecerte el aurrescu más bonito, la melodía más dulce, la música más bella, la oración más íntima. Eres potente faro en nuestras vidas, y tu luz nos acompañará en la senda. Una cosecha María. Cuidarnos. Eguna hauetan
Jainko